ni Añez naz, Añez Goenaga Beristain, Kirikiño ikastolako irakaslea. Eta, gaur etorri naiz, Aitziberreta Danelekin batera, Euskara Abenturako iskiotarrak iskiotarri harrera egitea. Gaua pasatuko dute bertan, eta hemen gaude, ikasten. Ani Aitziberritura jartza guena naiz, Añezek bando esan duen Kirikiño ikastolako irakasle bat, eta hemen gaude oso gogotsu, guretzat esperientzia berri badelako gaurkoa, eta emozio handia sentitzen dugulako hainbeste gazte euskara gure esparrunetan aritzeaz. Eta egia esan, oso interesgarria izan da euskaraz blai ikustea dorrean ikastela, nahiz eta apurra gogorra dena gustatzea. Egunero bizi garelako badakigu zein egoera zen, ez? Orduan behintzat hau izan da gaurkoa esperientzia oso poli bat, arnazgune eta arnazgune sentitu gara, eta uste dugu hemendik aurrera ere horrelakoa behin eta berriro egingo ditugula. Espero dugu hau izatea lehenengo urtea, baina hurrengo urtetan ere. Bai, nira nenaz, Kirikiñoko irakaslea. Eta ni sentitzen duena da postasun handia eta harrotasuna baita ere. Ikusteagatik Euskara Abenturakoek aukeratu dutela azkenengo gaua egitea gure etxe honetan. Eta proiektua jaio zen, Aitziberrek esan duen moduan, orain dela 2 urte, okerrez banago, ditu nindutelako hitzalditxo bat emateko Deustuko Polikiroldegian, bertan egonaldia egiten ari zirelako Bilbotik pasakeran Euskara Abenturakoak, eta hortik ikastola moduan gonbitea luzatu denean hortik urte betera, eta baiezkoa eman ziguten, eta hemen gauz. Eta zuentzako zer da, zer sentitzen da ikasle hori bat topatzen dozuenean urdinen artean? Itzela da. Arro sentitzeko moduko gauza bada, eta nire ilusio itzela inbeste ikusi dutenean gainera. Behitu nor dauen hemen, guzti hau ez, proiektu guzti honen atzean eta lanean eta hilabete osoan, eta itxiten dau, ez? Kirikiño ikastola hor. Bai, eta pentsatzen duzuna da, azkenean behin eta berriro hainbeste alea, hainbeste hasia, hainbeste estres linguistiko esango dugu edo egoera ez ditugunean, badagoela hor, gure lanaren ondorio bat edo... Guk aletxoa jarri eta, gero loratu egiten dela. Eta beretan oso kontarri izan da. Postasun handia moten dugu. Eta gero gaina sentitu gula oso urbil, ez da? Eta oso elkarrizketa oso interesgarria izan dugula. Proiektuaren enondik norako guztiak azaldu dizkigu eta urte osoko lan ardula zelan dan, prestaketa guztia eta gero egunerokotasuna, 30 egunetan zehar, gaztekin. Garitu gara eta oso interesgarria. Eta oso proiektu polita eta oso osoa da, gainera oso kompletoa. Eta gure ikasleentzat ere eredua, ez da, kurra kontatu digu Euskara taldeko 3 ikasleekin partekatuko dugu gaurko gaua hemen, eta bereik ere hor izan dezaten erreferente garrantzitsu bat, ez? Berai baino helduagoa den pertsona atorri izatea eta beraien esperientzia kontatzea oso interesgarria eta berazgarria benetan. Ni Asier Guantes naiz, Kirikiño ikastolako ikasle ohia eta Euskara Abenturako partaidea. Aurten Euskara Abentura lehenengo aldiz Kirikiñotik pasa da, gaur urtearen 30 da, eta azkenengo dakago aurretik. Euskara Abentura espedizioa azken finean da, Euskal Herria osoan zergatzen duen gazte sozioturiko espedizio bat. Eta ni baita ere, hemen nago, Kirikiño ikastolakoa izan nintzelako. 2019an, hau da, bigarren espedizioan parte hartu nuen Euskara Abenturan, eta orduztik 2021tik aurrera, serpa bezala, begirale bezala ibili naiz Euskara Abentura espedizioan. Asier, eta zer da zuretzako amengo ikasle ohia izanik bueltatzea serpa modura, Euskara Abenturarekin? Oso esperientzia polita da, baita ere, orain ikastola berritzen ari da, irakasle berri daude, baina nik uste dut esentzia hori, ikastolaren esentzia hori mantentzen dela, eta mantendu dela azken 5 urteetan, beraz oso modu positiboan hartu dut, eta oso polita iruditu zen berriz ere, bizi edo hasi nintzen toki horretara bueltatzea. Baixa, hemendik egon dira, irakasle gelan gaude, eta hemendik egon dira hiru gazte, euskara taldekoak eta galdetu diegu. Eta, ederra da bez, eurek ikustea. Ikastola olako pertsonez beteta ez da, eta proiektu honekin. Eta gainera hori ikastola ustel baten, ustel amaieran, inorrez dagoenean, auzoa erdi utzi dagoenean, eta esan gaueko amaiketetan parrandazteko prest, da beste oiko egunetatik kanpo dagoa zerbait, eta horrek ere badauka bere sarma. Ez oiko egoera batean, ikastola bizitzea, gozatzea, euskaraz. Ikastolako ikasleak gara, eta baita ere Euskara Batzordeko partaideak. Gu Euskara bultzatzeko talde bat gara ikastolakoa, eta ekintza desberdinak egiten ditugu, adibidez joan ginen ezkoitzera ikastola bat, dirua... Ikastola bat babesteko, ez da? Eta gero ere egin genituen lagunak zarautzeko ikastola bateko ekin, eta gaur gauzen Euskara Abenturakoekin, eta gaur da beraien azkenengo gaua, eta erabaki dugu beraiekin hemen gaua pasatzea Euskara Batzordeko kide batzuk, gaur gu bakarrik izan dugu, eta Euskara Abenturako gure taldeak deko helburu berdina. Euskara anitzak batzea, eta azkenean sortzea Euskal Sare bat.
Ados. Eta zuentzako zer da gaur hemen Euskal Herri osoko provintzia guztietako gazteak izatea, 120 gora? Zuen etxean dauz? Ez dakit. Bai, sentitu bat zara importante, no? Base, Bilbo osotik, erabaki dabe gure tokia, bueno, bai, ez dauki edoikin aukera asko, baina. Bueno, esan daiteke erabaki dabela gure tokia, eta, pues, azkenean deko zuz, beste, 120 piku pertsona, toki desberdinetakoak, euskalki guztiz desberdinekin, eta orduan zure bai, pues, zoaz, galdetu duzu, nungoa zara, eta orduan, pues, ja, ez dut behitu, ze polita den hemen euskalkia, do behitu, hemen euskalkia zerakoa da. Eta zer karritu zaitu gehien? Azkenean, jendea, hizkuntza berdina izanik, azkenan jendearen hitz egiteko modua desberdina dira eta hitz batzuk edo desberdinak dira orduan, adibidez nik ere badatik euskera, baina gian berak esan ditu hitz batzuk ez ditu da ulertzen eta. Eta hemendik 2 urtera edo, animatuko zarete parte hartzen Euskal Abenturan? Bai? Agian bai. Bueno, orduan bideo hau ikusten dutenean zuen etorkizuneko Maili, Laida eta Laina, zer esan behar diozue? Ze, lotxa. Beno, Gabon, gaueko edo goizeko ordubiak eta 10 dira, eta hemen gauz, Euskal Abentura ospatzen, Bilboko Txurdina gauzoan, Kirikino ikastolan. Eta hemen ditugu, ikastolako 3 belaunaldi. Bueno, zelan doa gaurko eguna, hasiko gara esperientzia gehien daukan belaunalditik, Aitziber, irakaslea, hainbeste urtetan ikastolan, zer moduz? Zikain, era bat urtetuta, hemengo giroaz, ez bakarrik gau giroaz, bezik eta kanpoko eta barruko giroaz. Benetako arnaz gune baten aurkitu badelako. Orduan guretzat, ahotsa handia eta sorte handia egun hau hainbeste gazteekin partekatzea. Bueno, Asier ikasle hoia dugu, Euskal Abenturako parte hartzaile bere momentuan ikasle modura, gazte modura, eta oin, arduradun. Zelan da Euskal Abenturan egotea eta bueltan izatea zure ikastolan? Oso, lehatetik Euskal Abenturaren partetik oso pozik, gaur azken aurreko eguna da, baita ere azkentzat arraitekena, azkeneko gaua delako, Bilbongo eta beraz oso gustora Kirikin ikastolan egoteaz, eta baita nik pertsonalki Kirikin ikastolan ikasleik moduan ere, oso pozik berriz ere, 6 urte eta gero hemendik ibiltzeaz, eta aldaketa batzu guztez eta Erto, ongi etorri zure etxera. Eta hemen ditugu, Maili, Laida eta Laina, ikastolako euskara taldeko kideak, zer moduz da eguna? Ondo? Bai, ze ba? Giroagatik eta jendea oso Ez da giro ederra dau. Zelan, zuek? Ondo, zer da zuentzako ikustea zuen ikastola hola hainbeste gaztez beteta, euskara bolo-bolo non nahi? Arraroa, nahizte izan ikastola bat, ez da normal euskara zitzeita ikastola honetan. Baina gero, esate oso, ze ondo ez, porque azkenean da ikastola bat, eta rebindeko berdugu hori garela ikastola bat. Eta orduan, pertsona bali da Euskara Abentura eta dala euskara zitzeiten aben, 120 piko gazteta, azkenean hor, zoaz, pausoka rebindikatzen hori. Eta oraindik pizkat urrun dau, 2 urte edo, ze asmo Euskara Abenturari dagokionean? Gateko, dudari gabe. Bai, apuntatzea? Bai. Arduradunei, esango diego, heltzen danean momentua, onartzeko, ez da? Bai. Ekipo, segi gozatzen, disfrutatzen, eta haupa zuek. Ia ondo entzun dudan, gaueko 11:00 dira, eta parrandarako prest. Hori da, Gau luzea aurretik, ala? ia ba. Hombre, azken gaua da, izkiotarren azken gaua da. Orduen gaur, txinpartak, sua, danei gaua hemen. Hau paneska baskarrik asko, eta ondo pasaz, oraindik gaua geratzen da, eta gaua oso luzea da, ezta? Lo egiteko asmorik? Azkenengo eguna, a tope. Bueno, guretzako lehenengo eta azkenengo, baina beraientzako azkenengo, orduan, a tope. Ondo.
Badakizu, zer polita zaren zu, dirdirka zeruan helikopteroa dirudizu. Masusta sorgin txiki, matxin saltoa apaina. Ez du, sekula maite zaitu dala, zurekin gauta egun amesten dudala. Azken mezu bat gure ikasleentzat. Horrela jarrai dezatela, horrelako ereduak ikustea garrantzitsua dela eta beraien egunerokotasunean inbeste kostatzen zaien hizkuntza erabiltzeak badakarrela onurarik eta badakarrela nor edo izatea horrelako talde baten, ezta? Eta horro sentitu behar direla benetan, hemen behar bat askotan baztertuak sentitu diren horrek badutela gure munduan eta Euskal Herrian eta eragile izatearen paper garrantzitsu bat, eta orduan gu arro gaude euretaz eta eure jarraitu beharko luketela bideo honetan, ez? Hori da, guk bintzat horrela ikusten dut beraiei helarazi beharko zeien mesua horrelako garrantzitsua izan behar dela, ez? Bai, hori da, horren konforrerum horretatik salto egin dezatela, ez? Euskararik bideariz edo bidera salto eta aurrera. Probatu dezatela bintzat, ez daitez galditu proba, bai? Eta zer dan, euskara, eta zer dan horratzean dauen mundu eder eta aberats hori eta gure kultura, gure hizkuntza. Bueno, blaitu daitezen horretaz. Artera, azken finean Euskal Aventura bezalako proiektua ez dagolako Euskal Herrian ez da Bilbon ere. Beraz, animatzea, parte hartzera eta implikatzea Euskararen bultzaketan edo Euskararen sustapen horretan. Esan dugu hirurok nik uste, ezta? Kriston postasuna dela hemen ikustea gazte guzti hauek ikastola euskaraz betetzen. Are pozgarriagoa da guri ikasleek aukera izatea bertatik bertari ikastola horrela ezagutzeko. Hainbeste gazte Euskal Herriko txoko ezberdinetakoak euskaraz egiten. Eta gure nahia eta nahiko genukena da errepikatzea datozen urteetan. Euskara Aventurak jarraituko balu, espero dugu baietz. Elkarlan hori egiten jarraitzea, guretzako oso pozgarria dalako.